Ni aroa naiz, anoetakoa naiz, eta 18 urte ditut. Nik beti okiet, nire gorputzakin, nola, joan naizen, jendeak beti zehoz esan dit nire alturangatikan, eta hola, baina azkenen horregi importantziak entzen bukatu nun. Baina zinitzan beste alde batzuk ikusten nigan, ez zizkidean gustatzen nire gorputzataz. Hola aldaketa handia ni ja konstiente izan itzala arazo bat zehola, COVID ondoren, 2020en, 14 urte nituen gutxi gora bera. Tatean itanen, ni bai kontratu nintzen, jendea aldaketa bat zekala fizikoki, 3 hilabetetan jendea diferente ikusten dula, eta niganen nula aldaketa hori ikusi. Eta ikusten nintzara okerrago. Eta orduan, lotza bezala batetzean kalea ateratzea, eta jendeak ikustea baitare aldaketa hori nigan okerrea. Udara pasa ondoren, hasi ginen klasetan, hor ja 100% konstiente izan itzan gaizki neola. Ezin nun klase barrun egon, zan, lau paret barrun, 20 pertsonekin nik hemen ezin dut. Nik hemen agobiatzen nahi naiz. Eta orduan, itxizan puntu bat esplotatu nula egun baten. Esplotatu nun, ansiedade krisia deukinun, eta ezin nazakin hasi ditzan, eta hortikan aurre izan zen, egunero ansiedadetakekin egon itzan. Ia izan zen, egunero, 2, 3, eta zan pasadat ezin nun klase barrun egon, eta etxea juten itzan, edo kalen gaten itzan. Beldurra bezala hartu nion baitare klasea juteari, ez zero ze gertatzezalako hor barrun, baizeketan ere buruak ezin zulako hor barrun egon. Ezin nun hor barrun egon. Bi irakasle edola hartu ziaten, eta horiek bai hartu ziaten behaien besokin, eta laguntzen saiatu zian. Besan ziaten bale aroa, eta hori ondo, etxea ditu behar deu, esplikatu etxean igual eta dela ondo, laguntza behar dezula. Nik bakit momentun behaientzat txoka izan zala, ze nik imaginatzet ni ama izango banitzan, eta nire alabak ez baita zer kontatzen gaizki da hola, eta kanpo nentatzeia gurasok baino lehen, txokea da hor. Baina ansiedade krisia mantzianen ja hor irakaslek batek esan zian, laguntza behar dezu. Entzununek gatu nintzen pixkat txokez esan nik zertako psikologoa. Ze azkenen nik nire bizitan ez dut entzun momentu arte zertan psikologoa, psikiatra bat, zer da hoi, zertako. Ordo, ni hasi nintzaren juten lotxa matezian esatea psikologa juten itzala. Esaten un medikoa juten itzala. Baina hartu nun momentun psikologa juten itzala, kriston pixuak endu nun, gaietikan. Ta gero, ez zian reakzio txarrak izan gainea. Esan ziaten ansiedade asko nekala, bai ansiedade soziala, ezin nola jendeak ineon, horregatik urrundu nintzen lagunetaz, ezin jende asko kineon, ansiedadekin honitzaren atrakoi asko egiten dituen, horrek eramantzian janarekin arazo bat eukitzea. Eta eukinun bulimia bat. Orduan bulimia horrek azkene baitare dena itezun guztia zure kontra da. Azerren egon, zesaten hon, zeba naiz ni bakarra, hau gertatzen zaiona. Zeba guain neiz, ez dakiz zer, beti izan bilatzea zergati bat. Baina atean itzanen ikastuatik eta ezagutu nunen jendea erdi mailan ni bezala dagoela, o ni nire berdina pasa dutena eta guain ja ondo daudela, eroni nintzen. Ez dakit, nunun kriston pixua, baina mundua jan nintzian momentu hortan baitaren. Eta baitaren nik uste zetoki seguru baten sentitu nintzen. Ez dakit. Ezin dut esan zeatik nion triste. Ez da oztergati bat. Azkenen depresio baten egotea ez da zuk aukeratzezula sentsazio jo dago faktore bat eragiten dizuna triste egotea o sentsazioi. Zezkenen ni beti izango depresio bat ez da triste egotea edo azerre egotea. Depresio baten sentitzen zuna da mezkla bat. Mezkla bat sentsazio oso deseosoa, baina ez da tristura bat. Zerik esaten un, ojala triste egotea. Ojala. Eske triste egotea ez da hau. Da beste gauza bat. Netzat, ontzan pertsonat konkretuki, intziala klik bat de esan, nik hobeto nahonen, beha bezala izan nahi dut. Eta beha izan da erreferente bat netzat, nire ustez momentu hortan, gaizki zaten momentun, berdezun hor bai, antzeko zehose bizi izan duna, eta bultzako dizuna, eta zango dizula bida, ni guain hola naho. Zebak esatezian, gutxien esperozu momentun, zure buruak ingo klik bat. Eta esango zuen baian nahoen gaizki. Baina txoke bat izangoa, eta beldurra gertuko zaizu.
baina eske hori ja seinale da de ondo zaudela. Baizik eta beldur hori dala, beldurra de berriz erortzeko. Eta berak esate zidan, baina ez zehar horiko berriz zulo berdinea. Ezin da. Eta netzat ikusi nunen, netzat beha da referente bat, eta nik nahi bizitza salbatu zian pertsona hori ezagutzea. Eta nik lagundu nahi dut aldeten jende gehien nahi, ze badakit zer dan, bakarrik sentitzea, badakit zer dan, gaizki sentitzea, badakit zer dan, gizarte honetan baztertuta sentitzea, sentitzea inorrek ez duzuela ulertzen, zehala martziano bat. Orduan, nik baitaren nahi izan beste pertsona hori bezala, argi txiki hori izan, de esan, ateako zen mendikan, ni ateara nahi zen bezala, zaila da, ez dizut esango ezet, ze bai da zaila, bide bada, prozesu bada, eta zuk jarri behar dezun indar guztik jarri behar dituzu bide hortan.